2022ko abuztuaren 17a. Bueno, hau da odiontan oraindik ateratzen dena. Eta arrotxo bat ekarri dut. Ikusteko ura gardena da, baino hor gainean badabiltza. Partikula batzuk ez dakiten azaren adien. Eta gainera ezalduko dizuet hemen zer gelditzen jundan, ondo hontan zer gelditzen jundan. Zame txokotan pila badago baina. Bueno, hau da, ura honek ekartzen duna. Bueno, hemen da biltza ikartzen, urakekuak, bi urunetik behin badakigu etortzen direla, beste enpresa bat ere bai, SGS izeneko enpresa bat ere bai, jetxekakuak ere hemendik ibiltzen dira, gora eta bera, eta ikusten gusten dira zen brilloak egiten ditu, ura. Gasoilak eta dauzkaten egin bezala. Baina. Bueno, aitonak ibiltzen dira, baina hemen dena isisili daude, inorrek ez du zer esaten. Eta hau hor azpitik atatzen jarraitzen du. Ez daki honez geldituko da iturri hau. Venga, hurrengo artean.